Gaur, Zugarramurdiko frontoiaren inaugurazioa hurbildu gara eta hementxe bildu gara Zugarramurdiko alkate handearekin Argitxu. Egunon, Argitxu? Egunon. Bueno, konta iguzu, zer da gaur ospatzen dena hemen Azketa frontoian? Bueno, ospatu. Frontoia inauguratu zen aspaldi, 84ean, baina orain berritu egin da. Teilatua, pintura, eta sareak eta hola, eta egun pasa herritarrekin eta pilotaz disfrutatzeko. Bueno, eta pilota aipatu duzula, zer da antolatu dena gaurko egunean? Zer da? Gaurko egunean antolatu dena? Goizean egon die umeak, herrikoak eta urdazubikoak, eta bat iruritakoa, ikuste dut. Gero, kasualidad ez izan da, baina Mastercupeko Nafarroko txapelketa gaur hasi da hemen. Atxaldean heldu die Joko Garbikoak Senpere, Donibanen kontra Senperekoak hemen entrenatzen dute. Handen urtean hasiko dioren berriz. Hori, eta gero ja die Aspeko pilotariak ere, bai, atxaldean, mutikoak. Bueno, pues orden erten alda egun borobile ez pilotan inguruen, eta, ze giro espero da edo... Bai, pilotaz disfrutatzeko, eta gero bazkaria dugu, orain. Eta herritarrekin hola gustora egoteko disfrutatzeko. Gainera euria du, hasi ez da plano beik eguna pasatzeko. Frontonean eta ongi edan eta listo. Bueno, pues mila esker gurekin izateagatik eta ongi segi. Mila esker zuei, tortzagatik. Berdin, ongi segi. Azkeneko ikutuekin hasiko direlako, azkeneko direlako direlako. Zanbertin horrenako txapelena, eta txapelena bezatako, pilotarian zuen, Aizane Ibarrola. Pelotaleko honek lehenengoz eskupelotako emakumeak jokatuko dutelako Azketa pilotalekoan. Beraz, espero dugu zuen guztoko partidua izatea. Hogeita bitandura jokatuko da partida. Esan bezala, goi pelotari bi bikote hauekin batera eta zuen laguntza beharko dugu saloak entzuteko eta pilotariak animatzeko. Beraz, epaiak nahi duenean, hasiera emango diogu gaurko jaialdiak. Guazen, hogeita bitandura jokatuko duten partida ikustera. Nafarroko irekiko txapelketako kanporak eta jokoan izango dugula. Eta hementzen nire eskerrean garriko gorriarekin Aizane Ibarrola eta Naia Bertiz. Eta hien aurkaria gaurkoan garriko urdinarekin Koiuri Zabaleta eta Kilian Abiñada. Garretan ekiko dugu.
bezala askotan, pilota lekuan, Garriko gorriarekin, Jokin Ripa eta Sudar Imaz. Beraien aurkaria Garriko gorriarekin, Julen Akesta eta Aitor Aristigu. Epaile-lanetan, Alfredo Julio, gobernatu eskuz binaka, amazortzi kantura jokatuko dela partida, eta ikusiko dugu, jolengo maia ikusten dituen gaurkoan beste maia joan pilotariak, pilotariak, Zarutza, pilota elkarteko pilotariak, Jokin Ripa, Azulari.
Bueno, hortxe ikusi dugu hirugarren tantuak dituzte gorrian entzat 3-7 markagailuan. Horrek partida asko aurretik. Hemezortzi tantura jokatzen ari direlako Jon Ripa eta Zularinaz Garriko gorriarekin, Julen Arresta eta Aitor Aristiren aurka Garriko urdinarekin. 7 eta 3 aurreke dituzte urdinean azte mailako partida honetan. Bueno, muchas gracias. Esta txokolita baina txapara batzaion sortigarren tantua hortaz. Julen Arresta eta Aitor Aristiren entzat 8 eta 3 tantu gora markagailuan. 18 tantura jokatzen ari diren partida.
Beko, posaren kantuan lortu dikote gorriak markagailuan urbiltzen ari dira berriketaren bila, bost eta sortzi. Ikusiko dugu behan, zetikote lortzen duen garaipena, maila ona erakusten ari dira lau pilotariak. Bego, kantu ederra ikusi duguna, amarra eta zein, zazpi, bakatu, zazpi eta bederatzi, zazpigarren kantua, bikote, gorrian entzat, Jokin Ripa eta Zular, imaz entzat. Bego, txukuena gesta ezin eramanen, pilotaka gaudi, hartu museo nemekoren agarren tantu, bederatzi garren tantua, bikote horriak entzatu eraz, berdikita markagailuan, argianak osatu dituzte, bikoteak, mazortzi garren tantuaren bidea. Balipareta ederrorekin, Jokin Ripak lortutako hamargarren tantua. Horrekin jarriko dira, bikote gorria Jokin Ripa eta Zular imaz eten egingo dute partida atzeden aurrera. Bikote gorria Jokin
Prima eta Zula, Ibaz, Amar, Julen Akesta, Aitor Aristigi, bera izango dugu, Aizane Ibarrola eta Naia Bertez, Oiuri Zabaleta eta Midian Arrilaren aurka, eskuz binaka, oita bitan gura jokatuko dute binarekin. Beraz, jarraitzen dugu partidarekin, Venga, etxetantik gogorra ikusi begunaren bibilorren artean partida berdikoa ikusten ari gara dago eta ikusi duzuen bezala magigarren tantoan bikote urdinarentzat Julen Akesta eta Aitor Aristigirentzat partida horrekatua, partida bilatua ikusten ari gara dago azte mailan. Amabi eta maika Julen Akesta sakea.
Hortxe bizizi dago hendik jote gorri amabigarren tantoa lortu dutelako Jokin Ripa eta Zula Rimatzen eta zaki haien eskuetan izango dute amabigarren tantoa lortuta. Amabi eta lau, Jokin Ripa zakea. Horren egiten ari da, joan bikote Ordina amabosgarren tantoa lortuta, amabost eta amairu, bizkatu gora, Julen Aresta eta Aitor Aristegi. Baina horriarentzat, Jokin Ripa eta Zula Rimazentzat amalau eta amabost, berditzeko aukera zen ari denean partida Jokin Ripa zakea. Eta hortxe, berdinketa, beste berdinketa bat, hiru tantu besterik ez bibikotenentzat, amazortzigarren tantura ailegatzeko eta garaipena lortuan izateko, amabosta markaka joan ikusiko dugu. Azkeneko txandan, ean zeinek egiten duen partida hoeago.
Batatu luzean dago gorra baina Jokin Ripari eskertala hori kanpora joan zaio gaz amazinaren tantua bikote urdinaren zat Julen Akesta eta ito garizikeren zat bikantura jarri iran alotua izateko Julen Akesta sakea. Beste berdiketa bat, amazeina, ez dago argi, zein dugu duen garretara, ez dago partida honetan, txarutako pilotarien artean, berriz ere, aurrelari gorria txakeran izango da, Jokin Ripa. Eta zaketik zuzenean, orduetako tantua, Mazazpigarrena, Mazazpi eta Mazai, zure dugu urnia perditzeko aukera duen eta itorra giztegi zailean iguzteko aukera dugu. Bueno, tampoco espero la zelanien arteko lehia. Julen Akesta eta Azular Imazen arteko peloteoa, pilota ondo aztertzen, luze, berriz ere, Azular Imazen eraman, Julen Akesta, luze, tantu gogorra, asko dago jokoan garaipena, edo berdinketa. Hortze gorrientzako tantua, gorrientzako garaipena, Jokin Ripa eta Azular Imazen, lortu duten garaipena amazorte eta amazei, partida luiatu honetan, gazte maila honetan, hortze zoriondu.